36. herrialdeko bosgarren ariketa honetan, eskatzen digute adierazteko zuzen errealean, honako tarte edo ardatz-erdi hauek, adieraztea zuzen errealean da grafikoki adieraztea. Dena den, gai honetan, geratu gara, holako bat agertu ezkero, egingo genuela, adierazteko daukaguzen 3 metodoak erabilita. Nahi eta eskatu bakarri grafikoki, tarteeran dagoenez ja idatzita, ingo genuke grafikoki eta gero multzo eran idatzi. Edo desberdintza era idatzi. Jongo gara banan-bana. Lehenengoa. -2 lau. Grafikoki. -2 eta lauen artean dauden guztiak -2 eta lau barne. Beraz, bietan puntu baltza eta barneko guztiak. Eta gero, pineko x zenbaki erreala, non, eta hemen, bi hauen arteeko zenbaki bat izan behar dela. Orduan, nire gomendioa da jakiteko idazten hemen dagoen baldintza, da, marratutako tartearen azpian x bat ipini, eta hemen dagoena, -2 txikinago, x txikinago lau ipini, eta orain, puntu baltzak edo kortxeta direnez, horrek adierazten dau, -2 eta lau ere barne daudela, beraz, txikinago bardin ipini behar dugula. Beraz, hau da, lehenengo kasua. Beren kasuan, bat, 6 tartea. Berriro, bat eta 6. Tarteko guztiak, baina bat eta 6 ez dira sartzen, beraz hemen. Puntu zuria eta puntu zuria. Mesedez, egin garbi zuria edo baltza dan, ez dagoen behar zarantzarik. Taren berriro, x zenbaki erreala, non, lehengo moduan, hemengo x bat ipintzen badugu, hor tartian, baldintza izango da, bat, txikinago x, txikinago 6. Eta gainera, txikinago itxi behar dugu, ze puntu zuria edo parentesiak direnez, hau da, bat eta 6 ez direnez sartzen, ez du ipintzen ez bardin, ez baten, ez 6an. Bestea, -6, -3. Marratu. Barkatu. -6, -3. -6 sartzen da, baltza. -3 ez, zuria, eta tarteko guztia bai. Tarain, x zenbaki erreala, non, -6 sartzen denez, txikinago da bardin, x txikinago -3 ez dalako sartzen. Gogoratu, kortxete, puntu baltza, bardin, parentesia, puntu zuria, bardin barik. Hau eporra ingo ditut, eta beste irurak ingo ditu bamentxe. Berriro. 0 bost. Tartea. 0 eta bost. 0 parentesi denez ez da sartzen, beraz puntu zuria. Bosta kortxete denez, bai sartzen da, puntu baltza. Eta tarteko guztiak. Orain, x zenbaki erreala, non 0 bost. X-a nolako da? Zuria denez, txikinago 0 baino, x handiagoa 0 baino parkatu, eta txikinago do bardin bost, bosta baltza dalako, kortxete eta sartzen dalako. Minus infinito bat. Minus infinito, ameti dago, punta honetan. Bat hemen. Bata sartzen da. Eta dira, haue guztiak. Hemen, ipintzen baduzu oranik amaieran ere, esan dugu txarto. Eta x-ak, ze bete behar dago, izan behar da zenbaki erreal bat, eta hemengo x batek betetzen duena, da x-a izan behar dela beti txikinago do bardin bat. Minus infinito, x, minus infinito beti atxikinago do zeina baino. Hauze ez dugu idazten. Oda,
minus infinitu edo plus infinitu agertzen direnetan, bakarrik agertuko da olako bat, ze bestea ez dugu idazten. Vale? Bueno. Eta maitzeko ikusteko segertatzen da hori? Barkatu. Minus bat plus infinitora, minus batetik eta plus infinitor puntan dagoenez, minus bata ez denez sartzen zuria eta hau guztiak. Bai? Hemengo xak betetzen dau minus bat baina handiagoa dela, ez? Orduan, x zenbaki reala nun minus bat txikinago x holan ikengo genuke. Vale? Tenen, ariketan bakarrik eskatzen zen grafikoa, Agoratu, geuk entrenatzen gabizenez, 3 modutan idatziko ditugula beti.